proposamen bat izan beharko litzateke. Inigo Urkullu lehendakariak esan du, Espainiako konstituzioak Euskadi nazio gisa aitortzeko zirrikituak eskaintzen dituela eta hoiek aprobetxatu behar direla. Juridikoki ondo oinarrituta izan beharko litzateken proposamen bat izan beharko litzateke, eta bestetik ere gaur egun den legediak uzten dizkigun zirrikitu guztiak aprobetxatuz. Adierazpen hauek egin ditu gaur lehendakariak Euskadi irratian atzo, politika orokorreko osoko bilkuran estatus politiko berria adosteko garaia dela esan ostean. Urkulluk esan du, urratsak eman behar ditugula eta zehaztu, ze Euskal Herria nahi dugun, zeintzuk diren esparru juridikoak Espainian. Gitu du, gaur egun, apustu Europan egotea dela Europar Batasunean. Urkulluren esanetan, 7 lurraldez osatutako Euskal Herria du buruan, baina pragmatismoa erabili behar da, denon borondateak errespetatuz. Gehitu du, edozein akordiok Espainiarekin adostutakoa izan beharko lukeela. Nabarmendu du Eskoziaren eredua jarraitu beharko litzatekela, estatus berriari buruzko galdeketa legealdi honetan bertan egiteko asmoa duela berretsi du. Urkulluren hitzetan 2015ean egin nahiko luke legebiltzarrean eztabaida egin ostean. Legebiltzarra izan beharko litzateke eztabaida horretarako gunea edo foroa. Hor, bai atzo esan egin duen, aniztasuna kontutan hartuz, nik nolanahi ere planteatuko nuken asmoa juridikoki ondo oinarrituta izan beharko litzateken proposamen bat izan beharko litzateke, eta bestetik ere gaur egun den legediak uzten dizkigun zirrikitu guztiak aprobetxatuz.